Kaixo ikasle, bideo honetan adimen artifiziala erabiltzen hasi aurretik oinarrizko ezagutza batzuk izatea nahi dugulako azalpen batzuk emango dizkizuet. Adimen artifizialak erabilera anitz izan ditzazke, sormena indartu eta lantzeko balio digu eta aukera paregabea da, eta oraingo honetan ideien sorrerarako proposatuko dizkizuet 3 tresna. Eta horri buruz arituko gara bideo honetan. Proposatutako tresneak dira ChatGPT-a, ChatPDF-a eta Latxa chatbot irekia. Gainera, azalpen bideo honetaz gain, Moodlean duzue pantailan ikusten duzuen dokumentua, 7 orrialde ditu. Dokumentu hau axaletik edo gainetik landuko dugu bideoan, eta ondoren zuek ikasleok nahi izanez gero errepasorako edo ideia hauetan garatzeko edo gehiago sakontzeko PDF-a edo dokumentua kontsultatu zenezakete. Hastera goaz. Adimen artifizialaren testu ingurua beti berdina da. Beti kontutan izan behar duzu. Izaera sortzailea ikaragarria duela adimen artifizialak, baina pentsamendu kritikoarekin baloratu behar ditugula emaitzak. Eta iturrien egokitasuna eta fidagarritasuna ere kontutan izan behar dugula. Bestalde, nola komunikatzen gara adimen artifizialarekin? Eraginkor komunikatzeko promptak baita ere egoki eman behar dizkiogu. Eta promptak egoki emateko hainbat gako kontutan hartu beharko genituzke. Eta dokumentuan azaltzen zaizkizue gako horiek zeintzu diren. Alde batetik, promptek izan behar dute argitasuna. Hemen adibide bat agertzen da, adibideekin azaltzen zaizkizue gakoak. Espezifikoak izan behar dute, zehatzak, promptak, laburrak, eta konplexutasun handiegirik gabeak. Sinpletasunarekin hobeto emaitza hobea lortuko dugu. Testu ingurua azaldu behar dugu promptean. Eta gako hitzak erabili. Bestalde, gomendatzen da interaktuatzea, adimen artifizialarekin esperimentatzea eta sormenez jokatzea. Orduan, kontutan izan ikasle gako hauek promptak idazterakoan adimen artifizialarekin komunikatzen zarenean. Bestalde, baditugu limitazio batzuk. Zerk lehen aipatu dugu, beti ere zentzu kritikoa erabili behar dugula adimen artifizialaren emaitza horrekin. Eta ze limitazio, bestelako limitazio eduki genitzake adimen artifizialarekin? Dokumentu honetan zerrendatzen ditugu horietako azpimarragarrienak. Eta ikasle mesedez kontzientzia digitala izan dezazun, kontutan hartu eta bete ondoren esatera goaztenak. Alde batetik, sesgoak daude. Adimen artifizialaren emaitza hori irizpide pertsonaletara eta balioetara, adimen pertsonalera ekarri behar duzue. Sesgoak sortzen dituelako adimen sortzaile horrek. Gainera, segurtasuna eta datuen trataeraren gatik ikasle erabili erregistratu gabe aipatutako tresnak eta doakoak. Guk horrela proposatu dizkizuegu. Baina latxarekin gero aipatuko dugu erregistroa eskatzen da. Baina erregistro oso kontrolatu bada. Gero sakonduko dugu ideia honetan. Eta beti anonimotasuna eta pseudonimoak erabili adimen artifizialarekin interaktuatzen duzuenean ikasle. Eta ez eman zuen identitatea identifikagarri izango den inolako daturik. Hizkuntzari dagokionez, hasiera batean proposatutako tresnak euskeraz ongi erantzuten dutenez, maila egokian, euskeraz aritu. Eta ikusiko bazenute, ez dagoela emaitza unik, orduan aldatu hizkuntza. Latxa propio berariaz euskera sortutako
chatbot bat da, eta gero aipatuko dugu hizkuntza kasu honetan. Eta jasangarritasunagatik ikasle adimen artifiziala erabili bakarrik beharrezkoa denean. Ikaragarrizko energia xahutzea egiten duelako. Eta honek badakigu mundu mailan berotegi efektua handitu egiten duela. Eta hori geratu egin behar daukagu. Bueno, behin oinarri horiek ezarrita, tresna batzu aipatu ditugu eta horietan sakonduko dugu. Zuek, ikasleak, mikroinformatika sistemak eta sareak erdimailako zikloa ikasten ari zarete, 16-18 urte dituzue, beraz, ez daukazue 14 urtetik berakoak etzaretenez, zuen tutoreen baimena izan beharrik. Aldiz, zuen baimena bai behar dugula tresna hauek ikasgelan erabiltzeko. Aipatutako tresnak. Eta, ondorengo jarduera jarri dizue, lan elkarrizketa landuko dugu, eta elkarrizketa bateko galdera ohikoenak zeintzu diren nahi dugu zuek deskubritzea. Eta horretarako adimen artifiziala erabili behar duzue. Gutxienez 13 ideia eskatzen zaizkia, 13 ideia sortzea eskatzen zaizue, bai? Eta, aipatutako tresnekin nola landuko dugu jarduera hau, bai? Nola landu zenezakete ikasle. Zuek ChatGPT-a erabiltzen baldin badezue, informazioa emango dizue orokorrean. Eta ez du iturri jakin batetik hartuko alabai, baina guk ez dugu jakingo, nondik hartu duen. Ez badiogu berariaz galdetzen. Eta ChatGPT-aren iturriak ez ditugu kontrolatzen. Aldiz, chat PDF-arekin lanketan aritzea nahi dugunez, ikasle zuri emango dizuegu baita ere lan merkatu eta lan bilaketa prozesuari buruzko PDF bat. Eta kasu honetan, bilaketa PDF-ak egingo du dokumentu zehatz horretatik. ChatGPT-arekin egin dugun modu berera jokatuko dugu latxarekin. Eta latxarekin ez dugu guk emandako dokumentua igotzeko aukerarik izango. Latxak orokorrean aztertuko du eta egingo du ideien sorrera. Hau da, adibide posible bat eta zuei eskatuko zaizuena klasean. Orduan, goazen aztertzera gainetik tresna bera. ChatGPT aipatu dugu. Honen funtzionalitateak ikaragarria dira eta ideien sorrerarako oso baliagarria zaigu. Eta bestelako erabilera adibide batzuk agertzen zaizkizue dokumentuan. Guk idatzizko testua eskatuko diogu. Arpidetza eta doakoa da, arpidetzarik ez du behar, doakoa da, hizkuntzari dagokionez euskeraz erabili genezake, eta hori gainetik tresna honen ezaugarriak. Horiek, markatu. ChatGPT-aren inguruan funtzionalitateari dagokionez, baita ere balio digu ideiak sortzeko, jasotako dokumentuan oinarrituta, espezifikoa izango da. Eta informazio azkarra eta eraginkorra lortuko dugu. Bestelako erabilera batzuk ere baditu, eta hemen zerrendatzen dira, doakoa eta registrogabekoa da, eta oso tresna egokia ideiak sortzeko. Eta bukatzeko, latxa chatbot irekiari buruzko azalpen orokor batzuk. Latxa, ikerketa batetik abiatuta sortu da, eta eduki guztiak euskaraz eman zaizkio. Euskaraz dagoen chatbot bakarra da, hasieratik euskaraz sortua. Eta kasu honetan hainbat zer egin ditzazkegu, eta aipatu bezala ideia sortzeako baliogarri zaigu, baina beste guzti hauetarako ere baliogarri zaigu. Eta kasu honetan,
euskaraz sortua denez eta euskaraz elikatua denez, hizkuntza aldetik edukiko genuke hizkuntza aldetik kalitate oso handiko edukiak sortuko dizkigu. Baina, arpidetza eskatzen du. Hala ere, aipatu dugu aurrez, Euskal Herriko Unibertsitateko hitz zentroak sortutako ikerketa batetik sortua da eta arpidetza doakoa da eta erabiltzaile gisa alta eman da, leku seguro batean emango genuke erabiltzaile alta. Egia da, alta eman eta automatikoki ez duela uzten tresna erabiltzen. Hitz-zentrokoek oniritzia eman behar dute erabiltzaile gisa jarduteko. Eta, baditu baita ere txatak muga batzuk, latxak, barkatu, eta, hemen aipatzen dira, esan frogatzen ari diren tresna badalako, eta oraindik ere sortzen ari diren tresna badalako. Bukatzeko, adimen artifizialetik proposatutako ideiak baloratzeko, pare bat gomendio emango dizkizuegu. Lehenengoa jakina da, bai? Adimen artifizialaren informazio iturriak ongi begiratu, informazio iturrien fidagarritasuna eta egiazkotasuna konprobatu, eta hori egiteko, egin behar dezue ikasleok lan individuala, hausnarketa individuala, hausnarketa kritikoa, eta gero bigarren pauso bat ere eskatzen dizuegu. Hau da, erronketan taldeka lan egiten duzuenez, hausnarketa propio hori taldera eramatea. Eztabaidatu eta denen erabakimenez fidagarriak eta egiazkoak diren proposamen bakar eta amankomun bat proposatzea eskatzen dizuegu. Eta honekin bukatzen da oinarrizko ezagutzen azalpena. Eskerrik asko.